Catalina de Oskar Izarte eta Lanbidetako udal eskolak ikasturtearen azken 3 hilekoan pintura eta marrazketako 2 lantegi antolatu ditu, disiplina horiei buruzko ezagutzetan eta praktikan sakontzeko. Zehazki tintaz marraztea eta erretratu pintatua izenburua duten lantegietan izen emateko aukera eskainiko du. Jarduera horiek marrazkiari eta pinturari buruzko oinarrizko ezagutzak dituzten 16 urtetik gorakoi zuzenduta daude eta 48,45 euroko kostua dute. Prestakuntza horiek jasotzeko interesa dutenek martxoaren 17 arte behin-behinean izena ematen ahalko dute, 010 herritarrendoko arreta telefonoaren bidez. Jarduera bakoitzean 40 leku egonen dira. Lagun gehiago eman badute izena, lekuak zozketa bidez esleituko dira. Tintaz marraztea lantegiaren bidez, teknika espezifikoak irakatsiko dira ala nola bilbeak, marradura gurutzatua, punteaketa, punta lehorra, guxeak eta hainbat baliabide uztartzea. Ikastaroa astearte eta ortzegunetan eginen da 2 txandatan, 5-etatik 7-tara eta 7-etatik 9-etara eta txanda bakoitzean 20 leku egonen dira. Eskolak apirilaren 4an abiatuko dira eta ekainaren 29 arte iraunen dute. Bertzalde erretratu pintatu, lantegiak giza aurpegia olio pinturaz lantzeko berariazko prestakuntza eskainiko du. Eskoletan erretratuak urratxe-zurratxe eginen dira, hainbat teknika eta prozesu piktoriko aplikatuz. Horretarako erretratu unibertsalak eta garaikideak kopiatuko dira. Eskolak astelehen eta asteazkenean emanen dira 2 txandatan, 5-etatik 7-tara eta 7-etatik 9-etara eta txanda bakoitzean 20 leku egonen dira. Kasu honetan ikastaroa apirilaren 3an hasiko da eta ekainaren 28 bitarte iraunen du.